Gaztetan dikan arrota tunanten kontrarioa franko gutxi dut amanten lan honek seituko nau bizi naizen arten aitzurrak eta palak mugatuko nauten lan honek seituko nau bizi naizen arten aitzurrak eta palak mugatuko nauten. Ea, eso. Oxan honezkero esan ditek hauek, hau xerikote tristea. Bueno, orain kontu alaiagoekin hasi behar dugu. Izan ere, hiru lekutan tokatu zitzaidan, denbora gutxian gainera, irudi beretsua ikustea. 87. urtean Kubara joan nintzen, lagun batekin, eta han, Habanako malekoian, ertz batean, jende multzo bat ikusi genuen, orduan Estatu Batuetako presidente zenaren irudi bati, harritiraka. Reagan zen orduan, Estatu Batuetako presidente, eta haren irudi bat zeukaten, argazki handi bat, hari harritiraka. Handik denbora puska batera, Donostiako Konstituzio plazan nenbilela, antimilitarista gari ziren, Juan Carlos Espainiako erregearen irudi bat jotzeko eta dirua biltzeko arrautzak saltzen. Eta arrautza bakoitza 20 euroan saltzen zuten, 100 pestan. Eta gero, jendeak ordaintzen zuen, arrautza bat, 20 euro, tori. Eta gero, altzuenak altzuen tokina jotzen zuen. Eta handik pixka batera, telebistan ikusi nuen, Miami, Elian Zitoren kasua izan zen, gogoratzen altzar, eta mutiko bat Miamira pasatu zena, eta gero, orduan berriz, Elian Zitoren ustez aldekoen talde bat, ari zen, albistegietan agertu zen, Fidel Castroren argazki bati harriak, arrautzak eta gainerakoak botatzen. Eta hiru horiek josi, eta gainera lotura logiko esamarra daukatela uste dut, eta kantu hau egin genuen, Joxanen musika da, eta neure hitzak. Habanako malekoiaren ertz batean ginen 87. urtean orduan Reagan zen Estatu Batuetan presidente Kuban aldiz artean irautzaten Reaganen argazkia zuten apuntagai arrautzarik etzenan baina harrikozkor galantak bai jauki eta denek bekokiak jo nahi Donostiako Konstituzio plazatik Barka plazaren izena ipatzeagatik Pasarairik nenbilen baten orain 6 urte gehienez jendetzak pauso bat ematen guzten ez Juan Carlos lehenak alaitu zigun goiza saltzen zuten arautza uste bakoitza jotzen zuenak berriz plazer bikoitza Emaiok beldur gabe Emaiok amorruz beteta Emaiok beldur gabe Emaiok berezirik eta Emaiok beldur gabe Emaiok amorruz beteta Emaiok beldur gabe Emaiok berezirik eta Alaxe esaten zuten, dale, que se lo merece
segietan. Hainbat kontaminatzen deituzten horietan, zenbaiten aldarrikapenek ez urretan ez mami, bigarrez lehertzen ari zen Miami. Elian zitoren aldekoen biltzarra, arrautzakarriak diotak errukiduk biden zarra, ez diote txukuna utzi bizarra. Emaiok beldur gabe, emaiok amorruz beteta, emaiok beldur gabe, emaiok merezirik eta, emaiok beldur gabe, emaiok amorruz beteta, emaiok beldur gabe, emaiok merezirik eta. Behin, gertatu zitzaidan gauza bitxia. Sordine Laratza izeneko saio ganberro, gaueko saio provokatzaile bat, nahi duzu bezala. Aurkezten genuen, orain urte batzuk, eta han kantatu ere egiten genuen, eta normalean, geure barnetik kantatzen genuen han ere. Baina tarteka, ingelesez ere bai, kanturen bat edo beste, Elvis Presleyren heriotzaren urte mugua zela, Lovely Tender igual kantatzen genuen, eta sekula etzen kritikarik izan. Tarako batean, Sabinaren abesti bat kantatzea bururatu niri, eta euskitze gaztelaniaz kantatzea, marita, sekulako entzun behar ezan nituen. Bueno, gaztelania ere neurea dut, ez euskera bezin neurea, baina gaztelaniaz kantatutako gauzek ere unkitzen dute. Esate baterako, Alfonsina Estorniren hitz hauek musika Imanolena da. Si quieres besarme, besa, yo comparto tus antojos. Mas no hagas mi boca presa, bésame, quedo en los ojos. No me hables de los hechizos, de tus besos en el cuello. Están celosos mis rizos, están celosos mis rizos. Acaríciame el cabello para tu mimo oportuno. Si tus ojos son palabras, me darán uno por uno, me darán uno por uno los pensamientos que labras. Si quieres besarme,